Orokorrean bi esan genezake, bat, duela 53 urte sartu nintzen haurtzaroa ikastolan lanian, eta orduan ja entzuten nun, ikastolako jendeak gutxiago kobratzen genuela publikoakoak baina berdinduko zela. Azkeneko 83ko akordio hortan hori sinatu zen, berdinduko zela, eta hortarako 4 urteko epe bat izango genuela, urte bakoitzian diferentziaren 25% igoko zitzaigula. Eta hain zuzen ere, urtarrilean 25% hori igo zaigu, baina igo zaigu zenbait langilei, eta beste batzuei ez. Eta konpromisoa zen denei igotzi. Hori da puntutako bat, eta bestia da, mai bat sortuko zela aztertzeko, nola parekatu ikastola mundua eta Jaurlaritzaren menpeko eskolen mundua, nola parekatu ze desberdintasun genitun, azterketa bat ingo zela, hortik aurrera, berdin jokatu izateko edo dena delakoa, eta mai hori oraindik ez da osatu. Azterketa egina beharko luke joan zen urterako, eta ez da osatu ere. Orduan 2 puntu horiek, pixka bat zer gaitu, eta nahiz eta pausuak eman, ez da ezer mugitu, eta iritsikea gaurko egunean itxialdi bat proposatzea eta egitea.